Goizeko ordu bata eta 51 minutu. Reala, bai, Reala. Espainiako kopako txapelduna da, jaun Andreok. Realak irabazi egin dio Atletico Madrili 3-2 penaltietan. Norgehiagoka intentsoa izan da, emozio handikoa lehen minututik azken minutura arte, baina azkenerako Pellegrino Matarazzok zuzentzen duen taldeak, bigarren aldiz 5 urtetan finala Espainiako kopa altxa du eta Donostiara, Gipuzkoara ekarri du. Aipatu moduan emozio ikeragarriko norgehiagoka izan da Atletico Madrilek Barcelona kanporatu zuen Espainiako kopako finalerdietan. Realak berriz Atletik bi norgehiagokak irabazita, bai San Mamesen eta bai Anoetan. Kartujan ames bat zegoen, milaka zalek 10.000 zalek egin dute bertarako bidaia, Sevillarako bidaia, eta ames bakarrarekin Reala kopa altxatzen ikusteko. Eta hori guztia, bai, jaun Andreok, hori guztia lortu dute, lehen minututik azkenera arte animatzen egon dira, ziur aski sufrituko zuten, sufritu dugu guztiokune hainbat unetan, gozatu ere bai azkenerako, eta beti esaten da, historioetan amaiera izaten dela garrantzitsuena, eta Realaren amaiera zoriontsua izan da. Zorionekoak gaur Real zaleak, egia esan norgehiagoka bikaina izan da oroar, emozio handikoa, bi taldeek errespetu handia erakutsi diote elkarri, lehen da biziko minutuetan batez ere Reala nagusitu da, eta hain zuzen ere, 13. segunduan Espainiako kopako golik azkarrena erdietsi du Ander Barrenetxeak, hor Juliano Simeonek akats nabarmen xamar bat egin du, botea ez du ongi neurtu eta ondorioz ez du baloia buruarekin urruntzerik izan entrenatzailearen semeak, horren ondorioz Gonzalo Guedesek baloia hartu du, iaia marra ertzeraino joan da, alboko marraraino, eta erdiraketaren ondoren Ander Barrenetxeak ez da bereziki jokalari garaia, baina buruz errematea egin, Musori bote okerra egin dio edo berak espero ez zuena, eta baloia sareetara joan da. Poza zen nagusi Kartujan, emozioa zen nagusi, norgehiagoka hasi eta 13 segundutara erdietsi baitu gola Ander Barrenetxeak, Donostiako jokalariak, arrobikoak, eta hori ere berezia eta esanguratsua da, inolako zalantzari gabe, arrobiko jokalariak erdietsi duela gola. Horren ondoren baina Atletico Madril berean hasi da, badakigu jokalari arriskutsuak dituztela, eta batez ere Lukmanen egaletik, behin eta berriro baloia zelai erdian Kokek zein Marko Llorentek zein Lenormanek hartu, beti Lukmanen bila joaten ziren, eta xedean oski Lukmanek aranburu gainditu buruzburuko horietan, eta alik eta azkarren alboko marra bilatu eta arean sartzea zen Atletico Madrilen xede nagusia une horretan, eta egin batean hasieran lortu du, baina gerora egia da pixkanaka jaisten joan dela Atletico Madril, esango nuke batez ere ez duela beste norgehiagoka batzuetan erakusten duen grin hori erakutsi inongo unetan, eta hori noski Bartzelonaren aurka orain 3 egun jokatutako txapeldunen ligako norgehiagoka horrek ere zerikusia badu, hori ere intentsitate eta tentsio handikoa izan baitzen zenbait unetan, gainera Bartzelona kontuan izanik 2 gol oso azkar sartu zizkiola, bada, Realak eutsi dio zenbait minututan, baina gero 13. minutuan Lukmanek banakoa ezarri du markagailuan, egia esan egin behar zuen bezala egin du gola, hor Atletico Madrilek ezkerretik egindako jokaldi baten ondoren sekulako bira eman du eta gola erdietsi du. Horren aurrean baina Realak ez du amore eman, inondik inora ere, jarraitu du, berean, nik uste baloia oso ongi mugitu duela Pellegrino Matarazzoren taldeak, atzean ere tentuz eta gaurkoan esango nuke bereziki ez gol bata eta ez bestea, Atletico Madrilek erdietsitako 2 golak ez direla inondik inora ere atzetik etorritako akats batzuetatik etorri,
baina ia da, beti oso kontuz ibili behar diren jokaldiak dira. Eta, tarteka epailea Alberola Rojas izan da, ez du aipatu, baina Alberola Rojas izan da, oro har norgehiagokaren kudeak eta ona egin duela esan daiteke, eta hor, 43. minutuan, falta baten ondoren, Muso ez da baloira joan, baizik eta Gonzalo Guedesen aurpegira, ukabilkada eman dio, eta Alberola Rojasek lehen unetik penaltia adierazi du. Egia da, oso gutxitan adierazten direla horrelako penaltiak, baina nire ustez behintzat penalti horiek badira, izaten dira, eta hor Alberola Rojasek adierazi du, eta Mikel Oyarzabalek ohikoa den moduan, eta nola utxe egingo zuen gaur, ez gaurkoa bezalako hitzordu handi, hitzordu garrantzitsu batean, nola utxe egingo zuen Mikel Oyarzabalek, begira, baloia sareetara bidali du Eibarko jokalariak, eta horrela amaitu da lehen zatia, esan, testu ingurua Realarentzat bikain zegoen une horretan, oso ongi kokatuta zen talde txuri-urdina, eta bigarren zatia noski luze egingo zela ez zegoen inolako zalantzarik, gainera Atletico Madrid hasieratik intentsitate handiarekin irten da, bigarren zatian jokoaren kontrola eduki nahian, baina asko kostazaio gaur Txolo Simeoneren taldeari baloia aurrera eramatea, soilik Lukmanek tarteka baloia hartzen zuenean eta hor lortu du, baina ez hor Atletico Madridek zerbait aldatu beharra zeukan, Lukman kendu du, bere ordez, Nico González eta Sorloz atera ditu. Sorloz ere ez du fresko ikusi, ez du fin ikusi, aurrekoan gainera Bartzelonaren aurka ere ez zituen minutu asko jokatu Norvegiako aurrelariak, eta gaurkoan atera denean ere arrisku sentsazioa ez du behin ere erakutsi, ez da Norvegiagokan fresko aritu, eta hori ere noski Realaren mesederako izan da, ez Griezmann, ez Julian Álvarez, naiz eta gero gola sartu den, baina oro har ez da jokora konektatuta egon, eta Realean berriz jokalariak oso konektatuak ikusten ziren, batez ere Gonzalo Guedesen lehenengo zatia ikusgarria izan da, benetan bikaina Gonzalo Guedesek egin duen lehen zati hori, eta gero gainera penaltia berak provokatu du, lehenengo goleko pasea ere berak eman du, partida biribila Portugalgo jokalariarena, baina Norgehiagokak istea izaten da askotan zaiena, Realak bigarren zatian ez du abagune garbirik eduki, eta aranon bapatean Julian Álvarezek baloia hartu eta Marrerok ukitu ezin zuen leku batean kokatu duen, eta horren ondorioz Atletikok binakoa erdietsi du, luzapenera joan da. Norgehiagoka luzapenean ikusi da, bai talde batek eta bai besteak, nahi zutela zerbait, baina ez dutela aurrera nabarmen egin, fisikoa eta indarrak ere justuan txan zeuden, larrian txan, eta gaurkoan, gero aipatuko dugu Unai Marrero zer izan den gaurko partida, baina azpimarratu nahi nuke baita ere Unai Marrero goiko baloietatik duen segurtasuna. Atletico Madrid askotan saiatu da hortik Realari mine egiten, baina behin ere ez du zeruan harrapatu edo zerura begira harrapatu Unai Marrero, beti oso erne ibili da Azpeitiako atezaina, eta hori ere aipagarria da, etorkizunera begira, behar bada Realeko atezain titularra izan daiteken horren inguruan. Eta luzapenean esan dugu, bi taldeak oso errespetu handiarekin aritu direla elkarri jokatzen, Realak aukera garbi bat izan du, horri Oskarsonen bidez, bigarren zatian irten da, Karranpekin eta jokalari asko izan dira, normala zen, Norgehiagoka oso exigentea izan da fisikoki, gainera zelaian bertan ere tentsio ikeragarria zen, eta noski jokalarientzat hori horrek jokalariengan eragina dauka. Eta minutuak aurrera joan ala ere, nik uste Realarentzat testu inguru honean zegoela Norgehiagoka. Jokalaria konektatuta ikusten ziren, behar bada zelai erdian lehen zatian eduki duen nagusitasuna pur hori galdu du, hori ere esan beharra dago, baina oro har Reala oso ongi kokatuta zegoen zelaian, oso erne batez ere atzealdean, eta Jon Martinen partida antologikoa izan da, 19 urterekin Lasarteko erdiko atzelariak
Aze partida jokatu duen, aze nolako eskarmentua, zuela ematen zuen, nortasun ikeragarria dauka jokalari honek, heldutasuna batez ere azpimarratuko nuke beregan, eta gaurkoan hori erakutsi du, nola lehortu dituen Griezmann, Sorloz, denak lehortu ditu, Julian Álvarez ere ia norgehiagoka osoan zehar, azpimarratzekoa Jon Martinen norgehiagoka. Bigarren zatian beste horren beste, hori Oskarsonek izan duen abagune horretaz hitz egin dugu, beste pare bat ere izan ditu Atletico Madrilek baenaren bitartez, hori barrura sartu beharrekoa zen, eta beste bat Julian Álvarezena Zutoinaren eta Langaren artean hor eman duena, eta zorionez gol horiek ez dira sartu, penaltietara iritsi gara, gainera penaltietan ere esanguratsua eta azpimarratzekoa izan da non jaurti diren penaltiak, hortxe, Realeko zaleak zeuden armaia horren aldean, eta gainera Atletico Madrid hasi da penaltiak botatzen, niretzat personalki testu inguru hori zen, onena Atletico Madrid botatzen hastea, iruditzen zait Realak zituen jokalariekin eta lehenengo botatzea presioa izan zitekeela, eta Atletico Madrid hasi da, ez da ongi hasi Unai Marreroren geldiketa, eta zer egin ditu eta hiru geldiketa egin ditu Unai Marrerok, ikusgarria izan da Azpeitiarrak egin duen penaltien txanda, eta gaurtik aurrera Realeko ikur bilakatu da Unai Marrero, merezia duenetan Osasunaren aurka bera izan zen gako, Atletiken aurka ere kanporak eta ona egin zuen, eta gaur Kartujan ez zuen beste batek eroi izateko etiketa hori, edo ez zuen beste baten patuak eroi izateko hori aurre ikusten Unai Marrerorenak, ordea bai, astean zehar ondira, zalantza ugari, ea Marrerok edo Remirok edo Marrerok jokatuko ote zuen, atzo Rino Mataratzok ere partida atarikoan eman zuen prentsaurrekoan esan zuen, berak erabaki hartua zuela, atezainei ere helarazi ziela nor jokatuko zuen, eta eurek bazekitela, baina azkenerako gaur jakin dugu Unai Marrero izango zela, eta aze partida egin duen. Baita merezita ere Loiolako basapiztia, Unai Marrero, Loiolako katua, Arkonadak 1987 urte horretan, orain 39 urte egin zuen hori, gaur Kartujan, Sevillan errepikatuz. Egia esan historikoa, benetan gaur Unai Marrerok egin duen norgehiagoka, ondoren ere unkituta ikusi dugu benetan Azpeitiako atezaina, eta nola egongo zema, amets bat biziz. Eta, azkenerako Pablo Marinek erdietsi du gola, eta hortik aurrera zoramena izan da nagusi. Oraindik ere deskribatzeko hitzak aurkitzea zaila da, oso zaila da, baina nik uste une hau egokia izan daitekeela Reala nondik datorren ikusteko. Joan den denboraldia gora beratsua izan zen, Imanol Alguazilen azkena, bertan Realak Espainiako kopako finalerdietara sailkatzea lortu zuen, Real Madrid gainera estutu alanta eman zion luzapeneraino iritsiz Bernabeun, baina ez zuen aurrera egiterik izan. Europa Ligen Uniteden aurka hor izandako epaien erabaki polemiko batzuen ondorioz kanpoan geratu zen, final 8renetan, eta ligan berriz azkenera arte sufritzen, eta azkenera arte salvazioa edo ezin matematikoki sinatuz, zibili zen, eta gainera Europako aukerak ere nahiko azkar agortu zitzaizkion edo joan zitzaizkion. Aurten hasiera batean zuzendaritzak, eta gainera kontuan hartu behar da, bai Roberto Olabe eta bai Imanol joan egin zirela, beraz transizio urte baten aurrean izan gara, eta bertara Erik Bretos eta hasiera batean Sergio Francisco den aldeko apustua egin zuen zuzendaritzak, zuen funtzionatu Sergio Franciscoren aroak, eta ondorioz abenduan
kargugabetu egin zuen taldeak, eta nor etorri zen, Rino Matarazzo. Rino Matarazzo etorri, eta gauzek era bat, beste aurpegi bat, beste norabide bat hartu zuten. Jada Reala ikustea gustagarria zen, beste lehiakortasuna zuen taldea, beste pentsaera bat norgehiagokei aurre egiteko, eta pentsaera horren ondorioz, eta arazoak arazo eta oztopoak oztopo Osasunaren aurka norgehiagoka epikoa jokatu zuen, Alabesi ere irabazi egin zion, Atletiki ere 2 partidak, eta azkenerako gaur Kartujan horri errematea jarri dio, ez? Eta hori ere Rino Matarazzoren eskutik etorri da. Eta aipagarria benetan, Estatu Batuetako entrenatzailea, ez? Realean egiten ari den lana. Jada berandu da, apur bat nekea ere gainean daukat, ez da harritzekoa egia esan, baina, iruditzen zait ikeragarria izan dela, gaur bizi izan duguna, Reala jarraitzen dugunok, Reala beti danik Realagatik edo Reala animatu izan dugunontzat ikeragarria da gaurko eguna, Realak titulo bat irabazi baitu, hori ez da egunero esaten, eta benetan emozio handiko eguna inolako zalantzarik gabe. Hauxe esan beharrekoa, ezer gutxi daukagu esateko egia esan, gogoratu, Atletico Madrilek 2, Realak 2, baina penaltietan 3-1 irabazi du, 4-2 irabazi du Realak, eta ondorioz Reala Espainiako kopako txapeldun.